politik Itzuliko gara orain eta funtsezko faktore batean jarriko dugu arreta. Nola egin behar den ebaluazio hori, nola neurtu inklusio prozesuak. Pues de eso vamos a hablar, de las horri buruz hitz egingo dugu, metodologiai buruz, tresnei buruz, estatistikei buruz eta adierazlei buruz. Eta Carlos Hinojosak aipatu dizkigu hasieran kalitatezko ebaluazioak, hau da ze garrantzitsua den hori sistema garatzeko eta ebaluazio praktika sendoak garatzeko. Hau da ze erronka metodologiko ditugu. Besteak beste datuak eskuratzea edo gaitasunak eskuratzea ebaluatu ahal izateko. Beraz, horiek dira utzi dizkigun ogi apur zatitxo batzuk orain mai eztabaida hau egiteko. Joseba Zalakain Errandezek moderatuko du. SIS dokumentazioa eta ikerketa zentroko zuzendaria da, formakuntzaz kazetaria da, baina lanbidez ikerketa ebaluazioa eta plangintzan espezializatu, ez aitateratzen barkatu, espezializatu, orain bai, da, gizarte zerbitzuetan, gizarteratze politiketan eta mendekotasun egoeran dauden pertsonei arreta emateko politiketan. En el ámbito de la planificación ha participado Plangintzan arloan parte hartu du zerbitzu sozialen estrategian, familian eta etxerik gabeko pertsonen arretan baita ere RGIaren erreforman parte hartu du. Eta gaur egun lantzen ari da hainbat inklusio sozialeko planak Euskal Herrian. Gainera lan egin du ebaluazioa eta arretaren kalitatean neurtzeko planetan. Josebarekin utziko zaituzet eta berak aurkeztuko dizkigu bere gonbidatuak. Eskerrik asko aurkezpenagatik eta baita ere eskerrik asko gobernuari, lan eta enplegu departamentuari jardunaldi hau antolatzagatik. Nik uste orain arte oso jardunaldi interesante izaten ari dela, asko ikasten ari garela eta nahaztu edo behintzat elkartzen ari garela bai ebaluazioaren inportantzia eta ebaluazioa nola egin daiteke, nola egin behar den, baina baita ere enplegua, pobrezia, gizarteratze zerbitzuak hasiko gara bi mundu horiek uztartzen, ¿es? Y un poco el objetivo de esta mesa es precisamente ese, ¿no? Horixe da helburua mai inguru honetan. Bi gai horiek uztartzea. Hasteko ebaluazioaren instituzionalizazioa, ebaluazioaren garrantzia, nola egituratzen ditugun ebaluatzeko ahaleginak, baina zehazki inklusio eta enplegu politikak ebaluatzeaz arituko gara, diru sarrerak bermatzeko eta abar. Ebak esan duen bezala, bueno, bazkaltzeko gogoz gaude, baina oraindik gai tekniko eta metodologikoak landuko ditugu. Orain arte ikusi dugu ze forma eman behar diogun ebaluazioari, zertarako ebaluatzen dugun, eta bar, ekosistema oso nola kudeatzen dugu, baina orain beste zerbaitetara goaz, metodologiak, tresnak, iturriak, estatistikak, eta bar, eta adierazleak, horiek aztertuko ditugu. Politika zehatzak ebaluatzeko, ebaluazio organo honek eta sail honek bere eskumenetan hartu behar dituenak, eta bar, ez dira hezkuntza politikak izango dira gizarte zerbitzuenak eta babes politikak. Eta horretarako, hiru aditu dauzkagu arlo horietan lan egiten dutenak. Ez soilik ebaluazioan ikuspegitik baita neurketa ez da azterketaren aldetik, baina beti politikei begira. Horietako bi arlo akademikotik datoz. Jose Maria Arranz ekonomia katedratikoa da, Alcalá de Henareseko Unibertsitatean.
eskarmentu handia dauka politiken ebaluazioan. Besteak beste, gutxieneko errentak, gutxieneko diru sarrerak eta pobreziaro egiteko neurriak. Eta Euskal Herriko Unibertsitatetik etorri zaigu Alaitz Artabe Etxeberria, bera irakaslea da ekonomia fakultatean, EHUn, eta gainera ISEAK fundazioko ikertzaile elkartua da. Eta ebaluazio, neurketa, azterketa ekosistemaren barruan kokabatuta dago. Eta gero naturaren edo sistemaren istripu bat daukagu ekonomista horien aurrean edo horien ondoan. Akademiatik bioekonomista datozen horiekin batera, zientzia fisikoetan lizentziadun bat daukagu, eta berak ez du ikerketan edo irakaskuntza lan egiten, baizik eta SEPeko Estatistika eta Informazioko zuzendari orde nagusia da. Eredu bat, ebaluazio eredu bat artikulatzea du helburu, edo hori da bere ardura, eta estatuan egiten du lan hori, politika aktibo zein pasiboei begira. Beraz, 3 parte hartze egingo dituzte, Federico, Jose Antonio eta Alaitz, 10 minutu bakoitzak, hor erantzungo diete guk egin dizkiegun galderei, zeintzu diren dauzkagun tresna honenak eta dauzkagun mugak. Zehatzak izango diren tresnak eta kontaminazio gehirik ez dutenak gure arloan beste politiken handetik, eta gero beste txanda bat zabalduko dugu zuek egin nahi dizkiezuen galderei erantzuteko. Federico, nahi duzunean 10 minutu, 8 alba da, eta gero gainerakoekin jarraituko dugu. Eskerrik asko, sailburu ordea, gonbidapenagatik. Eskerrak, ze Carlosek pasatu zigun dokumentuaren arabera, hemen zaudeten 150 udaleko bulegoetan lan egiten duzue, 125 gobernuzkanpoko erakundeetan, eta 115 arlo pribatuan. 10-etatik 9, beraz, harremana dauzue, gaizki pasatzen ari den horiekin. Eskerrik asko zuei da noi, ze zuen lanak zerbaitetarako balio du. 3 milioi lagun inguru pasatzen dira urtero gizarte zerbitzuetatik, eta beraien egoerak hobera egiten du zuei esker. 500.000 hartzen baditugu kontuan, batzuk hurbildu eta izena ematea. Besterik ez dute egingo, baina beste batzuek lan gehiago izango, lan gehiago beharko dute. Eta horien enplegarritasuna, bigarren multzo horretako enplegarritasuna igotzen da 3-tik 20, 20. Zergatik hori? 500.000 lagunetik proportzio batek kontatu baten arabera lan egiten du, eta 3 hilabete geroago hobea baldin bada, orduan enplegarritasunak gora egin duela argi dago, ez dakigu zergatik, izango da behar bat merkatu baldintzengatik edo. Baina beste talde bat hartzen baldin badugu, baita ere 500.000 lagunekoa eta laguntza jaso dutenak, benetako laguntza jaso dutenak, eta hor ikusiko dugu adibide gisa enplegarritasunak 17-tik 35 egin duela jauzi. 18an egin du gora. Beraz, ziurrenik igoera horren 10% zerikusia izango du zerbitzu publikoetako lanaren ondorioz. Arreta patroiek balio dute, beraz, bereziki, arreta horretan tutoritza bat egiten denean, edo jarduera individualizatua, edo eta formakuntza nabarmena dagoenean.
Kasu horietan, enplegarritasunaren igoera 20% igotzen da. Beraz, zuek egiten duzuena, zerbaitetarako balio du eta estimatzen dizuego. Zer gertatzen da baita ere? Alborapen batzuk badaudela hor, azpimarratu beharrekoak, emakumeak direnak, pertsona horiek, alegia, emakumeak hartatzen dituztenean, hor ere enplegarritasunak gora egiten du. Eta emakume jasotzen dutenean laguntza hori, horien enplegarritasunak ere bera egiten du. Eta zarragoa direnean, pertsona horiek, edo bazterkeria arriskuan egoteagatik eta bar. Horien kasuan, enplegarritasunak are gehiago egiten du gora, babes neurriren bat baldin badago, subsidio bat, gutxieneko errenta bat. Bueno, bi gauzak uztartuta, gauzak hobetu egiten dute. Temporal interna mía, porque veo que ese reloj sigue parado en 10 minutos, ¿no? Bueno, esto lo aprendimos de la OCDE. Gracias. Hori guztia OCDE-tik ikasi genuen. Duela 4 urte, talde batek pilotaje bat ebaluatu zuen, tresna digital bat, orientaziorako erabiltzen zena, azterketa kontrafaktuala, aztertzen zuen, eta hor ikusten zen, zenbateraino hartapen lan horrek, arreta lan horrek zeukan ondorio bat. Zenbatek lortzen zuten lan bat, eta bat. Autokonplazentzia da hori? Ez da gutxiagorik ere, alderantziz baizik. Hori erronka bat da. Hasierako detekzio bat egotea, metrika bat egotea balio duena, markatzeko zenbateraino edo ze proportziotan laguntzen duen gure lanak, hori erabateko erronka da. Eta zergatik ez duzue planteatzen 20-50 igotzea, berbada hori esan beharko liguke arduradun politiko batek. Neurtzeko modu bat geneukan. Enplegarritasuna hobetzea da helburu bat, agintarien aldetik, ona da. Eta beste arlo guztietan ere, komenigarria litzateke, adibidez, hezkuntzan, ez? Hezkuntzan ere, gora egitea planteatzea helburu gisa eta bar. Uste dugu bide hori egin genezakela eta adierazten aldetik garrantzitsua da. Erronka batzuk geratzen zaizkigu, asko. Danak dira, erronkak, ez da? Inoiz ez da bukatzen administrazioaren lana. Azterlan kualitatibora jetxi behar dugu, zer dago arreta horren atzetik. Kudeaketari lotuago egongo den ebaluazio bat garatzeko erronkare hor dago. Enplegu kontuak orokorrean ebaluatu ditzakegu, baina programa zehatzak ere ebaluatu ditzakegu. Eta hor ikusten da, pertsona horien insertzioa nolakoa izan den, eta bar. Inbertsioa nola berreskuratzen dugun? Horri buruz badago zerbait. Politika aktiboetan, enplegu politika aktiboetan, inbertsio handia egiten da urtero, eta badirudi, euro bakoitzeko 1,6 euro berreskuratzen direla, gero jasotzen direla bueltan. Eta beraz, merezi du enplegu politiketan inbertitzeak. Naiz askoz gehiago luzatuko, ze gure adituen gandik asko ikasiko dugu. Baina ilusio handiz, Antoniok esan duen bezala, Danielek ere bai, unibertsitate diploma bat jarri dugu abian, eta bertan prestakuntza zehaz bat ematen da. Zertarako, talde bat sortu nahi dugulako, organo kolegiatu bat sortzeko, oso modu zehatzean ebaluazioa egingo duena. Irailean hasiko du bere 2. edizioa, eta finantziazio lerro bat badago, estatutik autonomia erkidegoetatik, beren ordezkariek ere parte hartezaten prestakuntza horretan. Talde osoak adina ez daki inork, eta horregatik eskertu nahi dugu haien lana. Gure
konbentzimendutik harago hori neurtu daiteke, horrek daukan hobekuntza indizea. Zuen eguneroko lanaren ondorioz. Eskerrik asko beraz. ¿Me escucháis? ¿No me escucháis correctamente? Vale, perfecto. Buenos días a todos y agradecimientos al del Gobierno vasco por la invitación. Y yo he hecho una presentación. No sabía un poco el tipo de personas que van a venir o a la... Tira. Nik errelatu bat prestatu dut eta hori ekarri dut eta hor egin ditudan hausnarketak partekatuko ditut zuekin. Gainera, logotipo hartu dut, ikaragarria baita eta hortik abiatu naiz. Metodologiak. Ebaluazio metodologiak inpaktura begirakoak izaten dira, ze behar dauden, politikariek erabaki behar dituzte, helburuak, erronkak, gero ebaluazio teorikoa, jarraipenekoa eta gero datorri inpaktuarena, kuantitatiboa eta, nik horretaz hitz egingo dut. Eta aipatuko ditut eraman litezken metodologiak, garapenari begirakoak, munduko bankua, OCDE, erraminta horiek, tresna horiek guztiak eskuragarri daude doakoak dira, eta informazio asko dago online, eta hori da nire iradokizuna. Gakoa zein da? Zein da helburua? Edo zein da erantzun beharreko galdera? Ze inpaktu daukan politika jakin batek edo programa batek, ez da? Interes aldagaia zein den. Hortarako, kausalitate kontzeptua kontuan izan behar da. Ez kasualitatea, baizik eta kausalitatea. Jakin behar da, ze lotura dagoen hor, korrelazioa den edo kausalitatea den. Ze emaitza eta inpaktua ez dira gauza bera. Nei, inpaktua hitz egitea gustatzen zait. Politika horrek eukiko duen inpaktikoa. Ze eragina neurtu nahi dugu edo ikusi nahi dugu. Ikusi behar dugu, ze talde hartuko dugun, politika horrek ze onura karriko dizkien, eta baita ere kontrol taldea ikusi beharko dugu. Eta hortik diseinatuko ditugu metodologiak, naiz xehetasunetan sartuko, alaitzek egingo du hori. Urrezko araua deritzon hori daukagu, alegia onuradunen eta kontrol taldekoen bi horiek diseinatu beharko dituzu, eta hemen kritika asko egoten dira, onuradun horiek benetan gero ez dituztelako jasoko, baina gero diseinu erdi esperimentalak edo deritzon horiek ere badaude. Teknika batzuk ezagutu behar ditugu, hor dauzkatzue, 3 aukera posible. Inpaktuaren ebaluazioa ari gara orduan, eta horren inguruko metodologia. Baina horretarako datuak behar dira. Adibidez, Lanbiden sartu naiz. Datu asko dauzkatzue, edo inklusio ministerioa, horre ere datu asko dituzue, migrazioa, enplegua, datu horiek hor daude. Baina datu horiek makromailakoak dira, eta ebaluatzaile bati begira mikrodatuak ere behar ditugu. Inkestak daude, hor eskuinak ikusten dituzue, eskuinean ikusten dituzue, bizi baldintzaz edo familiaren aurrekontuaz eta bar. Baina nik bat hartuko dut. Erregistro administratiboak daude, azken bi hamarkadetan erabiltzen direnak eta bar. Esango nuke oso tresna egokia dela. Eta uste dute askatasun gehiago beharko litzatekela erregistro administratiboak erabiltzeko. Laginak dira,
2004tik ona erabiltzen dena, EINE, gizarte segurantza eta bar, eta bar. Datu horietara sarbidea izateko aukera ematen dute. Ze, bueno, ebaluaziorako esan bezala datu horiek behar ditugu, datuak izan ditzakezu, ez dakite zeharkakoak direnak, edo demoren aldabekoak izan ditzakezu, baina horrelakoak izango dira. Zer gertatzen da? Azkenean, pentsatu behar dugula zer falta zaigun, ez? Datu base oso indartsua daukagu, oso sendoa, baina nik hobetzea proposatuko nuke, eszenatoki batzuk pentsatuko ditu, zergatik ez dira erabiltzen denei anonimizatuak, eta horrela, estatuan edo autonomia erkidegoetan datuak lortzeko, erabiliteke, ez da, hori gehienezkoen muturreko datuen eszenatoki bat izango litzateke. Bigarrena zein izango litzateke, aldagairen bat txertatzea, edo eskaria, edo emandako zerbitzuak, ze prestazio dauden, ze kopuruak, ze diru kopuruak, eta bar. Datu base oso indartsu badaukagu, eta hori adierazleak edo aldagaiak eranstea izan liteke beste eszenatoki bat, ze orduan askatasuna handia izango genuke edozein politika mota ere ebaluatzeko. Adierazleak. Askotan estatikoak izaten dira. Ikusteko ze nolako eragin daukan lan egindako egunei dagokienez edo orduei dagokienez, eta bar, pertzepzio eragileak adierazleak sortzen dira. Ze behar ditugu, dinamikoak diren adierazleak. Eta nola egin daitezke horiek, erregistro administratiboak lotuz, elkarri lotuz, edo enplegu kalitatearen adierazleak nola egin daitezke, kontratuen iraupena, horiek danak lotuta. Beraz, nik gustukoagoa ditut adierazle dinamikoak. Hau proposamen bat da. Profilak sortzeko, ibilbideak, eta bar. Bai, bukatzen ari naiz. Horrelako adierazle longitudinalak 2021-etik 2022-ra hor adierazle batzuk hartu ditut. Enpleguari buruzkoak. 21-eko urtarriletik 22-ko irailera 8 milioi erregistro edo erroldatze izango ditut, ez? Jakin nahi du zema pertsona diren. 645.000, 8 milioi erregistro, baina 645.000 pertsonak egin ditu erregistro horiek. 70.000 RGI jasotzen dute, gainekoik ez. Lotuta hartzen baldin baditu datu horiek, permanentzia tartea sortu dezaket, zenba denbora daraman pertsona batek edo pertsona horiek enplegua eskatzen, lana eskatzen. 21 hilabetez jasotzen dute edo eskatzen dute. Horrelako adierazleak interesatzen zaizkineri, zenba denboraz eskatzen duten lana eta bar. Hau 2021-eko urtarrileko datuak dira, gorriz erregia jasotzen dutenak eta bestea ez. Hor ikusi dezakegu, maratoi batean bezala, ez? Hasieran zenbat dauden eta erdibide horretan zenbat geratzen diren eta bar. Hau asko erabiltzen da medikuntzan ikusteko zenbat jendeke bizirauten duen eta bar. Profil batzuk edukitzeko. Egoera batean zenbat denboraz egoten diren batzuk eta besteak. Baina, hasierako baldintzak oso garrantzitsua dira. 2021-ean ziurrenik RGIa jasotzen ari zen jende egongo zen. Eta abia puntu horri erreparatzen baldin badiot, gero ikusiko dut, lehenago atera direla, basieran
RG hori jasotzen hasi zirenak, eta bar. Bueno, hau adibide bat besterik ez da, sortu ditzakegun adierazleak ikusterakoan. Generoan araberako datuak, adinaren araberakoak, probintziaren araberakoak, eta bar. En primer lugar, eskerrik asko Lan eta Enplegu Sailari. Muchas gracias al Departamento de Empleo y Trabajo por Gonbidapenagatik. Nik ere garranki batzuk erakutsiko dizkitzuet, ez? Irakaskuntzaren alborapena da hori ere. Nik metodologiak aztertuko ditut. Baina horretan, sartu horretik edo abiatu horretik, galdera bat egingo dizuet. Zer da politika bat ebaluatzea? Zer da politika horren inpaktua ebaluatzea? Izango litzateke, ebaluatzea, eragina, inpaktua, zenolako aldaketa eragiten duen politika publiko batek, aldagai adierazgarri baten gainean. Hor, bi osagai izango dituzke alde batetik, ze politika publiko ebaluatu nahi dugun, horri tratamendu deitzen diogu teknikoki, eta gero adierazgarria litzateke. Hor dago politikaren helburua. Hor adierazle ezberdinak izango dituzke, hor neurketa, irizpide ezberdinak aztertuz egin daiteke, denbora ezberdinak aztertuz, eta bar. Hor beti edukiko genituzke erronka batzuk, zer da arrakasta, lehen ere aipatu da, zer da politiko publiko batek arrakasta izatea, ala ez. Hori behar bezala definitu beharko genuke, ebalatu nahi dugun adierazle hori. Edo aldagai hori. Berriz ere, kontzeptu batzuk hona ekarriko ditut. Hasteko, zergatik ebalatu nahi ditugu politika publikoak? Horrek balioko digulako, ikusteko ze faktorek funtzionatu duten eta zeintzuk ez duten funtzionatu. Nortzuk izan diren politika publiko hoien onuradunak, eta zenbaitetan gertatu dira beste batzuk kaltetuak. Balio dezakete baita ere, inpaktua kuantifikatzeko, neurtzeko politika publiko horri dagokionez, ze baliteke inpaktu hori txikia edo handia izana, eta horrek interesa handia dauka guretzat. Eta baitari balio behar du, politika horiek doitzeko, akatsak zuzentzeko. Ez bakarrik kontu emateko, baizik eta gaizki egindakoa zuzentzeko eta hobetzeko. Hori guztia, ebaluatzen ari garen politika horri buruz ari garenean, baina horrek balio dezake baita ere bestelako etorkizuneko politikak neurtzeko, horretarako ere balio dezake. Edo erakundeak indartzeko balio dezake, ez evidentzia empirikoak baldin baditugu, esaten digutenak, politika publiko hori eraginkorra izan dela, hori tresna egokia izan diteke erakundea indartzeko. Beraz, ezinbestekoa da politika publikoak ebaluatzea. Metodologia ezberdinak dauzkagu, politika publikoak ebaluatzeko balio dezaketenak. Horietako batzuk kualitatiboak dira. Inkestak egitea, interesatzen zaigun populazioaren artean, edo aditu taldeetan, erabiltzea, inkesta horiek, fokus taldeak hartu ditzakegu, adituenak, onuradunenak, edo populazioarenak, hori izango litzateke,
inkestekin egingo genukenak adierazle kualitatiboak lortze aldera. Baina bestelako metodoak ere badaude, kuantitatiboagoak direnak. Hor asko dago, metodologia asko dago, oso ezberdina. Adibidez, kostua eta etekina edo emaitza aztertzea. Kualitatiboki ze onura izan dituen politika horrek gizartean, eta horrek izan dituen kostuekin alderatuko genuen, jakina, onurak handiagoak izan baldin badira kostuak baina, orduan esango dugu merezi duela politika horiek aplikatzea. Onurak, gizarteari ekarri dizkion onurak handiagoak izan direlako kostuak baino. Gero, bestelako entzegu eta metodo kontrolatuak, aleatorizatuak, horiek aipatu dira hemen, kostu bat daukate horiek ere, ze implementazioari ekin aurretik diseinatu behar baitituzu. Eta gero, behaketatik eratorritako datuak ere aztertu ditzakegu, eta horiek erabili. Aipatutako horietaz gain beste asko ere badaude. Baina edo zein erabili beharko genuke? Kontu izan behar da, dene dauzkatela abantailak eta mugak. Eta ikusi beharko dugu edo erabaki hartu beharko dugu dauzkagun datuen arabera. Eta gero baita ere kontuan izan da politika jakin horrek ze helburu zehaz daukan eta ze testu ingurutan aplikatu den ebaluatu nahi dugun politika hori. Gure ikerketa taldeetan, unibertsitatean, eta baita ISEAK fundazioan, metodologia kuantitatiboak ditugu gustuko, ze horiek laguntzen digute, inpaktua hobeto baloratzen edo ebaluatzen. Kuantitatibo horien artean, erabiliko ditugu datu esperimentalak, entzaio kontrolatuen bidez, edota behaketan oinarritutako datuak ere erabilditzakegu. Bi kasuetan, metodo kontrafaktualak erabiltzaren aldekoak gara, kausalitatea neurtu ahal izateko eta aztertu ahal izateko. Hasierako definizio hartara itzuliko bagina, zer den inpaktu hori, zen nolako inpaktua dauka politika publiko batek, esan dugu bi osagai nagusi zeudela, kontuan hartu beharrekoak, ebaluazio hori egiterakoan, tratamentua, alegia politika publikoa bera, eta interesatzen zaigun adierazlea helburua lortu nahi duguna, hori irudikatzeko metodologia kontrafaktualak erabiltzeko edo azaltzeko adibide bat ekarriko dizuet. Jakin nahi dugu politika edo enplegu politika batek zer eragin duen gazteen artean. Kasu honetan, ebaluatu nahi dugun politika da enplegu politika eta intereseko aldagai moduan egongo litzateke gazteen egoera laborala, lan egoera. Ebaluatu ahal izateko ikusi beharko genuke nola doan aldatzen lan egoera hori behin politika implementatu ondoren. Ikustagun hemen, gazte bat daukagu, eta hemen baloratu beharko duguna da ea inpaktu positiborik eduki duen politika horrek norbanako honengan. Bi egoeratan, zein zateken egoera jakin hori, gazte honengan laguntza hori jaso izan ez balu, politika publiko hori aplikatu izan ez balitzaio, eta hori alderatu beharko genuke, bere lan egoerarekin, politika publiko hori, laguntza hori jaso izan balu, hori alderatu beharko genuke. Laboral es diferente, entonces podríamos decir que... Orduan esan genezake, enplegu politika honek eragina izan duela gazteen lan munduan. Baina lan egoera hori ez bada berbera izan, orduan esan genezake, politika publikoak ez duela inolako efekturik izan. Hau izango litzateke
politika baten efektua edo kausalitatean neurtzeko modua zein izaten da normalean dugun arazoa datuak manejatzen ditugunean. Normalean demagun norbanako hau honek laguntza publikori jasotzen duela. Beaz, bakarrik ikusiko genuke ze gertatzen den norbanako honekik jaso egin duelako laguntza hori. Baina ez dakigu zer gertatuko litzaioke ez bazen hartzaile izango. Eta gauza bera laguntza jasotzen ez duenarentzat. Norbanako gazteak jasotzen ez duenean laguntza bat, ez dakigu ze gertatuko litzaiokeen benetan jaso izan balu laguntza hori. Beraz, guk izaten dugun arazoa datuekin da egoera batzuk ez ditugula kontuan hartzen, eta horregatik ezin dugu kalkulatu edo kuantifikatu zein den politikaren benetako eragina. Zertan datza metodo kontrafaktualak? Guk sortu egiten dugu egoera kontrafaktual bat, oiatzen ez ditugun egoera horietatik. Comparamos. Eta horretan oinarrituta konparatu egiten dugu politikaren inpaktua. Entonces, supongamos, para terminar. Demagun amaitzeko, biztanleria orokorra dugula eskuartean. Eta biztanle horietatik batzuk badira laguntzaren hartzaileak, edo enplegu politikaren hartzaileak, horiek adibidez. Eta badakigu zein den norbanako horien egoera laguntza hori jaso dutenean, baina sekula ez dugu jakingo ze gertatuko zateken norbanako horiekin ez balukete laguntza hori jaso. Zertan dautza metodo kontrafaktual hauek? Guk egiten duguna da kontrol talde bat sortzen dugu. Eta tratamendu taldearen oso antzekoa dauda hartzaileen taldeak badituzte ezaugarri oso antzekoak. Desberdintasun bakarra da batzuk badirela laguntza publikoaren hartzaileak eta besteak ez. Beraz, aldeak baldin daude interes aldaeran, hau da lan egoeran, esango genuke, hau gertatzen dela politiko publikoagatik, eta aldeak ez badaude, esango genuke politika publiko horrek ez duela inolako eraginik izan interes taldearen lan egoeran. Amaitzeko, metodo kontrafaktual hauen barruan hainbat metodologia ditugu. Beti ere kontuan hartu ze datu mota ditugun. Datu esperimentalak baditugu, ensegu kontrolatuen bidez, erabilitzak egun metodoak sinpleak dira. Konparatu egin behar ditugu batez bestekoak besterik gabe, baina datu observazionalak baldin badira, badakigu datu horiek badutela nola baiteko lerratze bat, metodo sofistikatuagoak erabili beharko dugu politika publikoak izan duen ondorioa neurtzeko. Eta jamaitzeko eta orain benetan diot, zein da guk dugun arazoa normalean. Arazo nagusia izaten da, ez ditugula datu egokiak eskura, edo behar bezalakoak analisi hauek egiteko politika publikoen ondorioetan. Eta lehen ere aipatu da, honena izango litzatekela, politika publikoen diseinua egitea lehen da bizi, politika publikoa ezarri aurretik ze horrek jadanik datuak emango lizkiguke, eta balio izango liguke gero ebaluazioa egin alizateko. Honekin amaitzen dut, eskerrik asko. Oso ondo, pues, muchas gracias a los... Eskerrik asko hiruroi, oso ondo bete duzue eskura zenuten denbora. Uste dut, 10 minutu ditugula galderak egiteko. Ni hasiko naiz galderaren zehatzen batekin, baina animatu egiten zaituztet galderak egin ditzazuen. Uste dut lehen ez du denborik izan Jose Fernandez Albertosek erantzuteko, beraz, norbaitek galdera bat egin nahi badio ere, aukera du orain. Nik hause galdetuko nizueke hiruroi. Ari gara enpleguei buruz hitz egiten, inklusio sozialaz ere bai, eta baita ere ondorioen ebaluazioari buruz. 3 elementu horien inguruan sortu da kausalitatearen gaia ere bai. Nik galdetuko nizueke zertan berezitzen dira enplegu politiketan eta inklusio sozialean eta
pobreziaren kontrako borrokan, ez dira zientzia, ez dira naturzientziak, egia esan ez dira osasun gaiak, ez da ere ez diete zientzia gogorrei erantzuten laborategi batean erutzen direnei, ze kausalitatea zailagoa da mugatzen, hori hortan ados gaude. Stephen Hawking egin du gogoeta bat honen inguruan. Hau da, ze puntutaraino pluraltasun metodologikoak, hau da, bermatzen ari algara pluraltasun metodologikoa, nire ustez, ari gara, alaitzek esan du hitz bat, sofistikazio sartzen ari garela, tresna oso sofistikatuak erabiltzen ari gara. Zientzia gogorragoetatik datozenak eta askotan ez dituzte kontutan hartzen RCTak eta bar. Ez dituzte beti kontutan hartzen ze elementuk duten ondorioa esku hartzeetan. Ze puntutaraino uste duzue egon daitekeela konfiantza gehiagizkoa hainbat metodologietan, zientzia gogorretatik datozen metodologietan esan nahi nuen. Hau da, tresna estatistiko oso sofistikatuak dira, eta inpaktuak neurtzeko orduan berbada bazter batera uzten dugu lehendabizi ziurgabetasuna, aldaketa sozialetan edo eskuartze sozialetan daudenak, eta gero ere eskatu egiten dutenak ebaluazio metodo asko zerean itzagoak. Zein puntutaraino uste duzu dagoela arrisku bat edo apustuak ze izan behar du? Hau da, ulertzen dugu evidentzia lor dezakegula metodologia hauetatik, beraz praktika hori, evidentzian oinarritutako hori, batzutan zalantzagarria den horretan, bide honetik algoaz edo ikusi beharko genuke ea beste bide batzuk dauden. Ze horiek? Que ten siempre cuidado con los datos y los... Kontuzeki behar da beti datuekin eta adierazleekin. Areto honetan gauden pertsonen kopurura itzuliz, uste dut 6% gatoz administrazio orokorretik eta gobernutik, eta 3% dira unibertsitate arlokoak, beraz dobleak gara, bikoitzak gara administrazioako ordezkariak, unibertsitatekoak baino kontu zibili behar du horretan. Errazagoa da balatzen zenbakiak balditugu. Adibidez, estatuko osoko datuak izan ezkero, errazagoa da evidentzia empirikoetatik lanean hastea. 4 tentsio patroiak baldin badaude, animatu egin behar dira administrazioak, 4 arreta patroi horiek egin ditzaten. Maila xehetagotara jesten garenean gauzak asko aldatzen dira. Eta badira lehen faktore kausal batzuk identifikatzen ari garenak, eta zerikusia dute konfiantza sortzearekin pertsonen partaidetzan. Uka ezina da parte hartze iraunkorrak eta babesa dagoenean ere jendeak hurbildu egiten duela enplegura. Eta pertsona bat sistemaz fio dadin eta bere parte hartzea 3-4 hilabetez bere parte hartzea manten dezan enplegu aktibo batean, horretarako konfiantza sortu behar da. Eta hurbiltasun, gaitasun hori, komunikazioa, mundu errealean, hori egon daiteke arrakasta horren atzean, emakumeen parte hartzean eta zerbitzuak eskaintzean emakumeen aldetik. Empatia landu, konfiantza, uste dut kalitateko faktoreak direla. Eta uste dut garrantziango handiagoa izaten ari direla azken aldean. Bai. Bueno, nik uste dut, nik partekatzen dut, zuk lehen esan duzuna, batzutan kontuz ibili behar dela sofistikazioarekin. Hau da, nik nahiago dut evidentzian oinarritutako teknikak erabili. Teknikak naiz eta jarraitutasun aipatu, eta uste dut modu errazean landu daitezkela teknika horiek, baina gakoa hemen datuak izatea da. Eta teknika hauek erabiltzea. Batzuetan teknika antinaturak bilatzen dira sendotasuna lortzeko, kausalitate hori aztertzeko. Eta beste batzuek estimazioekin ikusi nahi da ea datu horiek esanguratsuak diren edo ez. Eta azkenean, erregistro administratiboak dituzunean balagin handiak dituzu. Eta zuk sendotasuna bilatu behar duzu datu horiekin. Nik behintzat komentatu ditudan teknikak
errazak dira ulertzen, eta gaur egun softwareak oso ondo egiten du lan hori. Askotan teknika hauek erabiltzea gakoa da aurreko mahai inguruan aipatu dute. Askotan orokortu egin daitezke emaitzak. Teknika hauekin batzuetan hitz egiten dugu barne edo kanpoko baliotasuna dutenak. Teknika bat baliozkoa izan diteke barnean eta funtzionatu dezake, eta orduan zuke ebaluatu dezakezu teknika horrek garrantzia duen edo ez, edo balio duen edo ez, baina beste biztanleria batera eramaten baldin bada, kontuz eduki behar da nola erabiltzen diren emaitza batzuk. Adibidez Euskal Herrian funtzionatzen duena behar bada Andaluzian ez du funtzionatzen. Testu inguruagatik eta horrekin kontu zibili, berda, programa guztiak ezin du funtzionatu, behar bada funtzionatzen du tokiko mailan, baina ez maila zabalago batean. Eta hori da komentatu nahi nuena, bai. Nik uste dut evidentzia empirikoa erabili behar dela batez ere ebaluatzeko orduan. Badira adierazle batzuk, sinpleagoak eta lagun diezaguketenak intuitzen edo gure burua hurbiltzen guk eduki dezakegun efektu horretara. Baina gero, badaude kanpoko efektu ondorio batzuk guk gai ez garanak ikusten adierazle sinple horietan. Eta horiek ere aldi berean alboko ondorio bat izan dezakete. Beraz, teknika izan daitezke pixka bat sofistikatuagoak, kideak esan duen bezala, ez dute zertan izan oso sofistikatuak guk hemen proposatu ditugunak. Eta lagun diezagukete kontrolatzen alderdi hoiek, adierazle sinpleak kontrola ezin ditzaketenak. Beraz, behin hori kontrolatu ondoren gai gara politikaren egiazko ondorioa neurtzen. Ze badira alderdi batzuk eragina izan dezaketenak guk adierazlean ikusi ditugun ondorio horietan, baina berbada ez dira politikaren ondorioak. Beraz, teknika pixka bat sofistikatuagoak erabili behar dira, baina ezarpenak gaur egun ez da hain komplikatua. Hablamos de que puede... Bueno, teknikak izan daitezke komplexuak, baina medikuntzatik datoz oro har. Azkenean, medikuek lan egiten dute aberekin, homogenoak diren norbanakoekin, guk ekonomian lan egiten dugu heterogenoak diren norbanakoekin. Zuk izan ditzakezu norbanakoak adinaren arabera eta desberdinak direnak, eta gu saiatzen gara teknika horiekin kontrolatzen. Hau da, hainbat kontzeptu alderdi behagarriak, laginarekin neurtu daitezkenak, eskualdea, adina, sexua eta bar, ze badira norbanako batzu, produktiboagoak direnak, beste batzuk ez, eta teknika hauekin kontrolatzen duzu errore hori edo beha ezinak direnak. Hau da, ez dut uste ari garenik medikuntzan egiten ari diren prozeduretatek desberdinak direnik. Badira norbanako batzu berdinak direnak, baina modu desberdinak jokatzen dute. Norbanako bikiak izan ditezke. Vamos a permitirnos 5 minutos. 5 minututxo ditugu, Fernandok galdera badu. Sí, por ver un poco como el contexto, ¿no? Testu ingurua pixkat ikusetik galdera zehatza da, baina nahita egiten dudana. MIP delakoa, gizarte segurantzan, gizarte eskubidetik egin balitz, edo udaletxetatik, osagarri bat balitz bezala, gutxieneko horrentetan berdina izango litzakeen emaitza, edo desberdin. Nik erantziko nuke, galdera txiki bat erantziko nioke, PP. Ni galdetuko nizuke zein puntutaraino uste duzun, IMU-ren diseinuan aprobetxatu den jadani bazegoen evidentzia. Ze hasi ginen honekin, hau da, Espainia laborategia zen gutxieneko errentan, ze 18 esperientzia desberdin genituen. 20 urten izan ditugu, beraz asko zegoen ikasteko, eta alde asko zeuden adibidez Euskadiren eta Andaluziaren artean. Ze puntutaraino uste duzu pandemiaren testu inguruan? Hau da, evidentzia. Lo que ya se había ido aprendiendo. Eta ikasten joan garen hori. Evidentzia nagusitu egintzen. Hau da, barkatu baina soinua moztu egiten zaigu. Ze puntutaraino uste duzu esan.
en el rigor del diseño. Barkatu, baina mozten ari zaio soinua hizlariari. La evidencia que existe. ¿No? Ahora. Bai, orain bai. Hoi galderak egiten dizkidazunak. Lehen galderari dagokionez, ea diseinua, ea zabalkundea desberdina izango ote zen, ez ba litz gizarte segurantzaren esku utzi ura abian jartzea, ea desberdina izango zatekeen, galdetu didazu. Bueno, aldeko eta kontrako puntuak izango zituen, eta Josebaren galderarekin batekinez, egiten zen irakurketako bat zen, zabalkunde hobegarri bat zegoela, egon zitekeela ordaintzaileak ez ziren pentsioetan. Hau da, ordaintze den politika bat eta diseinatu egiten dena administrazio zentraletatik, baina gero autonomia erkidegotik zabaltzen dena. Eta oso desberdina den zabaltzearekin. Hau da, eskariaren artean eta lehen kobratzaren artean, uste dut bien artean, autonomia erkidego batean pentsio ordatzaile gisa ordaintzen zen, lehen ordainketar arte, eta baziren autonomia erkidego batzuk non jendeak hainbat hilabete edo urte egoten ziren jaso arte. Beraz, honek diseinua zer esana izan zuen. Eta horrek ekarri zuen administrazio arduradunak izan zedin kapilaritatea zuena lurralde osoan, hori zen mesedegarria. Gizarte segurantza ez zegoen ere diseinatuta IMVA bezalako laguntza bat zabaltzeko edo emateko, baina hartzailearentzat modu homogeneoan iristean lurralde osoan, horrek ondorioa izan zuen eztabaidetan. Evidentzia, bai, dudarik gabe, RGIaren evidentzia, nik ez diot ministrori kontrakoa esango, baina ministroa zetorren ebaluazio batzuk egin zituelako gutxieneko errentan, eta gainera Euskal RGIa ezagututa, Nafarrokoa ere bai, eta baita ere Asturiaseko soldata. Beste elementu batzuk ere parte hartu zuten horretan, baina prestazioa berak izan zituen arazo operatibo guztiekin, beti aldez aurreko errente menpekoak izatea, gizarte segurantzak ere hirugarrenen datuen mende egon behar izatea prestazioak emateko orduan, eta berak ez ziren datuetan oinarritu behar izana, etzen erraza izan. Eta politika baten diseinuan beste elementu batzuk sartzen dira gero, eta ez da bakarrik jaden daude prestazioen mapatzea. Eta ezakit kontutan izan zen edo ez. Ederki, Fernando, erantzun nahi nizun, baina burura datorki dena da, hurbilago, burura datorki dena da, ez bada gizarte segurantzak nola egingo zuen estatuak egin duena IMV-rekin, uste dut ez zuela beste eskumenik estatuak. Beraz, gizarte segurantza erabili behar zuen, eta baita ere gizarte segurantzaz duen iritzia auzitegi konstituzionalak. Galdera gehiago? Bueno, yo dos solo... Bi gauza besterik ez, nabardura txiki bat aurretik komentatu duzunaren arira. Inklusio politikez hitz egiten dugunean, ari gara hitz egiten, behatuak ez diren ikuspegitik oso desberdinak diren norbanako, ez oso heterogenoak dira, beraz, inpaktu ebaluazio hauek guztiak arreta handiz hartu behar dira kontu handiz. Horregatik garrantzitsua da osatzea inpaktu politika bat, inkestekin, kualitatiboekin, fokus grupekin, hitz egin behar da esku hartzen duten pertsonekin. Datuak bestela gogorrak dira eta ez dute gehiagirik esaten. Horrek ez du esan nahi ez denek egin behar. Zenbat eta datu gehiago orduan eta informazio gehiago izango dugu, baina egia da, testuinguru horretan niretzat osagarria dela. Eta horrekin ez dut uste inpaktuan neur dezakezunik. Eta komentatu duzunen aritik, Pepe, nik eskatu egiten hau
ze enkaje izan dezakeen horrek autonomia errentekin. Gu oso murgiluta ibili ginen ebaluazioetan eta autonomia errentak ezarri nahian eta IMV-a sortu zenean benetako sakabanatze izugarri batean da. Heterogeneotasun handia dago autonomien artean. Horrek ekar dezake desberdinkeria are eta handiago bat sortzea. Hau da, nahi bali badugu politika batek kohesioa sortzea, azkenean kontu zibili berdaze bukatu dezake desberdinkeria handiagoan. Ez dakit nola dagoen gai hori orain edo informazio horik ote duzun. No, muy de acuerdo, Sara, con... Oso ados nago, Sara, bai. Aurkezpenean esaten nuena da, arazo hori ez dagoela ebatzita eta heterogeneotasuna handi dago, autonomia batzuek atzera egin dute eta utzi dute UMV-a politika bakarra izan zaten. Beste batzuek esan dute, bueno, erabiltzen dut gutxieneko errenta desberdin izan ditekeen biztanle batzuk hartatzeko. Ez dakit zein den gobernu zentralak duen gaitasuna ekintzak ezartzeko gobernu autonomiko izentzunetan, eta heterogeneotasun maila bat izango dugu beti, horrekin bizi beharko dugu. Egia da desberdinkeria hori sortzen dela, baina uste dut IMV-a sortzen denean, behintzat elur homogene hori presente egongo dela, herritar guztientzat bizi diren lekuan bizi direla. Eta gero, egia esan ez dut informazio horik, zorionez denbora bat dara madalako deskonektatuta, baina gogoeta, hau da guk martetarra baldin baginan eta Espainian 2020an bageunde eta IMV bat etorriko baliz, gobernu autonomikoak dena estan bai jartzen dute ikusteko nola funtzionatzen duen eta zer egin dezaketen eta 2024an baditugu batzuk bere gutxieneko errentak eraberritu dituztenak egokitzeko beste batzuk atzera egin dute. Uste dut espero ziteken egoera dela, baina ez hain negatiboa. Uste dut denbora asko falta dela oraindik eta olako prestazio bat zabaltzeko, bueno, hemen gehiago dakizue, baina RGI ikusten dugu kanpotik arrakasta kolektibo gisa bat denbora asko behar izan zuen erreformatzeko, zabaltzeko eta ebaluatzeko. Beraz, 4 urtean behar bada ambiziosogia izango zen, baina orain autonomia erkidego guztiak, bere errenta guztiak ondo enkajatua izateak, eta onartzean nolabaiteko heterogeneotasuna dagoela, ze autonomia erkidego bakoitzeko lehentasun politikoak desberdinak dira. Bueno, sekula ez dira berberak izango. Oso ondo, ni bukatu egingo nuke esanez, Sara, ez galdetu gehiago, Perdón, es que a mí me gusta... Markatu, niri gustatzen zait galdera bat egitea publikoari, haiek niri egitea baino. Hau da, hemen dauden pertsona guzti, hau da, zuzenean lan egiten duzenak lehen mailako harretan. Hau da, egoerako nahiko alde batera utzita, okerragoa edo onagoa, zenbatek uste duzue zuen lana hobetu egiten duela zuk hartatzen dituzuen pertsonen bizitzak? Muchas gracias. Eskerrik asko. Tú nos despides. Agur, esango digozuzuk? Zuk itxiko duzu maia. Bueno, pixka bat luzatu gara 10 minutu, baina uste du merezi izan du. Beraz, bueno, Joseba Zalakain, Jose Maria Arranz, Ala Izartade, eta Federico Mini,